antzeken gatoz, galdera batzuk kendu, beste batzuk ipini, zerbitzari berria, sailkapen berria, adi egun hemendik aurrera 8 astetatik 4 honenak aukeratuko ditugu puntuaketarako. Así es que, bueno, aste guztietan hartu ez arren honenak hartuko ditugu, baina beti hobe guztietan parte hartzea. Laborala daukagu babesle bezala, eta zerbitzari berriak ere inori partida ez dakion jauzi, bai, indartzu gatoz. Guretzat hori da bizkat erronka, ez? Gu kulturaz eta galderetaz eta ez dakigu asko, olako formatu lakargarri bat egiteaz ez dakigu asko, baina teknologiaz eta bizkat bat. Eta orduan guretzat enpresa bezala ere hori da erronka teknologikoa, eta baliatzen ditugu proiektu hauek, eta egunen behin bereziki interesanta izan da alde hortatik, gure azpiegitura teknologikoak eta berritu, olako gauza bat martxan jartzeko behar dan jakintza ikasi, benetan eguneroko realidadean aplikazio batean martxan jarri, eta ikusi, nune hon daitezken akatsak, eta gero akatso hori gestionatzen, zerbitzariak esan du Maitek, gehiago jarri ditugu oraingo denboraldirako, eta aplikazioa hobetzen goaz, ikasten goazen neurrian, guretzat bada neurri batean ikerketa proiektu bat ere bada, bai. Bai, erronka teknologiko bada, aparte soziala eta bizkar kulturalen inguruan sortu den dinamika horri guztiari erantzutea bada erronka, baina teknologiko gire bai, eta erronka potoloa gainera bai. Uste ez genituen galdera gerantzun behar zen ditugu guk, gero jendeari galderak egin alizateko, ez? Zein da galdera sorta egokia olako joko baterako, ze proportziotan egun behar dugu euskal kulturaren inguruko galderak egiten, eta ze proportziotan beste kultura batekoak edo kanpokoak, eta kanpoko horiek zergatik batzu baita besteak ez, eta, bueno, egia esan da, oreka, emakume eta gizonezkoen arteko oreka, gaien oreka, eta asko lagundu digu horretan jendearen ekarpenak ere. Harrigarri mezu pilua jaso ditugu, galderen inguruko komentarioak egiten, baita gaizki daudenak txibatzen ere, erroreak direnak detektatzen, baina baita proposamen berriak egiten eta halako gaikoak zergatik ez daude, edo beste era hontakoak sartu ditzazue, eta hori ere bada, oreka hori nola mantendu erronka. Eta gu hor, klabea edo hartu duguna da, aniztasuna bilatuko dugu, pixkat danetik emango dugu, badakigu denen gustukoa ez dugula egingo, baina gutxienez bakoitzak bere gustoko arlo bat edo bilatu dezala reflejauta eta horrekin pixkat engantxea lortu. Ez da oporregatik bakar, oporra beharrezkoa dira, hori garbi. Baina, guk egunean behinen ez diren beste lan batzuk ere egiten ditu, eta oporrak beste lan horiek gehiago baltzen ditu egunean behinek baino. Etenaldiarena da pixka gehiago jokoari eusteko, uste du eguneroko erronkarekin da eguneroko ritmoarekin jende asko sartzen da, baina, urte guztian etenik gabe olako ritmoari eustea zaila da. Eta orduan okurritu zitzaigun denboraldiaren etena eta finalak eta pixkat, eta balietzen dugu baita ere eten bakoitzak guk aplikazioen inguruko hausnarketa bat egiteko, berrikuntzak nondik joan daitezken aztertzeko, horiek egiteko, asko zerrezagoa da martxan ez dagoen aplikazio bat berritzen martxan dagoena, baino orduan pixkat hortarako erabiltzen dugu etenarena edo denboraldiarena, baina hortik sortu da kontua. Oporregatik baino gehiago, nahiz eta oporrak ere, egia esan da lasaia gogoten dan etena daun bitartean. Hirugarren denboraldixan bukaera egingo dugu, eta ondokaz dakigu nun, eta zenbat egingo den, baina, egona adi jokatzen, eta finaleko sarbida daukazuen,